guk ez diagu nahi genituen emaitza, guk irabazi nahi genuen noski. Alare bai ikusten dugu, ez dugu laolako desgaste izan gobernatzen egon da gero, ez? 3.000 bilduk 3.000 bozka atazitun eta Arlarrek 200 iskaiz, ezta? Eta zentzu hortan, harritzeko izan dana da EAJak ze igoera izan duen, ez? Gogoratu nahiko nuke aurreko legealdian edo aurreko hauteskunde emaitzetan EAJ 3.600 bozkakin gelditu zela, guk 3.800 esan bezala, biontzako izan zian inoizko emaitzik hobenak, eta guain kontan EAJ 4.000 eta piku zazpireunea jo da, ez? Orduan, hor dago gakoa, beraiek jasan duten igoera hortan, eta guk, guk aurre ikusten genituen emaitzen inguruan moitu gera, baina ez zian nahikoak izan, argi eta garbi. Ikusi marko dugu, fenomenoa zabalagoa dalako Gipuzkoa mailakoa, ez? Hor daude esaten dutena hondakinak, baina gero ikusten duzu eta zenbait udalerri ere hondakinetan inongo pausoik eman ez dutenak, Zumaia kasua adibidez, galdu izan da, ez? Edo Orio de baita, ez? Eta orduan ikusi beharko dugu hondakinak dian edo nik uste gauza txiki desberdinen arteko batasun bat izan dela, ez? Baina, zainet, atzotikan gaurrea azterketa sakonagoak egiteko aukerek ni behintzat ez dut izan, ez dut inorrekin nintzen dezta. Eta ikusi beharko dugu, ze fenomenoa ez da Tolosara mugatzen, baizik eta Gipuzko orokorrean edo Gipuzko osora zabaldu da, ez? Beraiek izango dute ardura gobernatzeko, argi eta garbi, oraingo indar korrelazioen justo kontrakoa ematen da. Guk argi daukagu eta EH Bildutikan udalean alkatetzan egon edo oposizioan egon erregintzan jarraituko dugu. Hau da, gutzako murrizketei gabeko Tolosa baten alde egingo dugu, parte hartzea sustatzen duen herri baten alde egingo dugu, eta zentzu hortan bintzat argi daukagu lanean jarraituko dugula, ez? Kasu honetan, duela 4 urte baita etorri ginen ona, esan genuen gu ez gaudela hemen betirako, argi daukagula, eta zentzu honetan, herriak erabaki duguk oposizioa pasatzea eta oposizioen egingo dugu lana, argi eta garbi. Lanean jarraitzeko, nik oso argi daukat eta guk egin dugun lanarekin eroso sentitzen gea. Benetan, hau da, guk egin ditugun gauzekin gure ideekin oso koherente izan gara, eta zentzu hortan bintzat, lasai gaude gure buruekin eta norberekin horrek ez ukentzen hausnartu beharko dugula zertan egin dugun gaizki, zen noski gauzak gaizki egin ditugu, eta beste batzuk ondo, ez? Baina hortik haratago lanean jarraituko dugu. Guk hemen herri bat daukagu sortu beharra, eta herri horrek Euskal Herri izan du eta Tolosatik egin nahi dugu, beti gora egin nahi dugu, ez? Euskal hauteskundeetan emaitza hauek izan ditugu, baina gu lanean eta borrokan jarraituko dugu, ez? Argi eta garbi, instituzioetatik, kaletik, enpresetatikan eta eskoletatikan. Hau